Arratsaldeon. Kaixo. Bueno, lehenengo, ze eskolatatik zatozte? Step up. Vale, eta ze dantza mota egiten duzue? Balet. Vale, eta zenbat urte dara matzazue baletarekin? Ba, nik asko ez dakit, uste dut bost urtetatik. Step upen niru urte edo. Eta bete egin duzue baleta edo zeo zer gehiago egin duzue? Beste dantza mota batzuk ere bai zaiatu ditut, baina baleta da gehien induana. Vale, eta dantzatik zein da gehien gustatzen zaizuen gauza? Ba, azkenean espresatu azarela nahi duzu bezala dantzarekin, eta doberan dantza mota asko eta baleta azkenean da oinarria bezala. Ba, berdin, osea, da txikitatik egin du bat zerbait eta azkenean dibertitzeko egiten duzu, baina ere bai modu batean zure nahi dituzun gauzak espresatzeko erabat da, ere bai. Bale, eskerrik asko. Turn your dream to shame.